Igandian Eliza joateko mantila, gu mantilak joate ginean Eliza, mesetara. Mantilak eman behar zate genuen, burun, eta manga motzak zuen. Eskotik ez, mangak honean mangi gabe ez. Eskolan da, ikusten bazuen beso motxakin da, eskolan gabiltza mentzartzen bu. Eta manga motzekin bezoskun lahatzen, manga luziekin etorri behar zaten jan, eskolara. Udanbe manga luziekin. Manga motzekin etortzen mazinen, zigortu, berak eitxe zinuen. Eta gonak bakizu, belauniko jarri eta lurra ikutu bihi zuen. Motzego ez da. Holan, belauniko ipintze inu zen, da erropa gonak joten esposkuen behia, soltau da zigortu eitxe inu zen ezerien. Gonak, sankerditaino, bai, hombre. Motxasego baldin bazien kritikatu izate zanue. Hortik zean ez ditxeken ibili. Gaino zan dena zan hola. Gorduko galtzerrik etzia belaunean joain bezala, gorainoko zian. Gainera gomakinen, belauna pasata gomakin jarrita. Pues no me gusta nada esa chavala con qué vestido nos ha venido. Primero llama la atención, la volantikinde. Y luego, pues, que es muy corto. Hartu zituen gora izek, eta taka, eskauzien dola dilue, eta hola, eroeri izan, eta pun, kona luzekin, alaxia jonitzen etxea. Eta gero, gure amak kubaz kaltzen gunden denboran, egin dobla dilue, luzekin, alaxia. Gaur hori pasako balitzeke telebizioan atako leke behar.